Gatei dago bazoan. Ikusi alduzue lagun. Lagun, gure txakurra, koloreta bizatza daukana. Ez duzu ikusi? Bere bila, ninez, bai, non ikusi duzu? Non? Ikusi duzu, lagun? Marrazkiba lagunena. Marrazkiba. Lagun! Bertan sartu zaigo Ai, ama! Oso nazaret ez duek, Kondairak izaten dira batzutan. Pozik dauka bihotza, taupa, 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 taupa. Egin guaztu salto, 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 salto. Pozik dauka bihotza, taupa, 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 taupa. Egin guaztu salto, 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 salto. Ah, barkatu. Barkatu berandu etorria. Donostia, Dargalista. Hori da Segurako herria. Eta Segura da hori, eta Seguran orain ez da ikus. Eta zion sekulako inbidia aralar. Begiratu zuen bera gaizkorritik eta... Gurekin mutil, dantza gurekin neska, bihur dezagun eguneroko kezka, nekeak arintzeko gauza hoberik ez da, gozen umore honez herririn zerri festarik festa. Dantza gurekin mutil, dantza gurekin neska, bihur dezagun eguneroko kezka, nekeak arintzeko gauza hoberik ez da, gozen umore honez herririn zerri festarik festa. Zarbetean, eta botatzera zoala. Iker, Gero, kilkerrak entzun aldituzue. Bai, kilkerrak. Kilkerko bat hor. Eta aizerik ere, ez da suabe, ezta? Eta autorik ere entzun aldituzue. Larga vista. Zer da natura? Zer esan digu Marika Lambrek? Loitera. Jolastu nahi ez bagenu, loitera joateko, baina berarekin jolastu nahi baldin bagenun, iritsiko ginela zeraiek daukan altxorrik handiena ikustea. Naturzientzialariak. Bai, hori. Eta horretarako ari gara ikerlari moduan altxorro bat aurkitzen. Bai. Hirugarrena. Hirugarren froga falta zaigu. Bai. Eta non esan du igute dagola? Non esan du Marika Lambrek? Daude du pista. Daudela pinuak, Pinuak daudela? etxe bat, eta hori Izen bat jartzen dula urku? izen bat urku, eta lau perkutxun, eta gota. Aurkituko duzuela iruditzen zaizue? Bai, hori uste dugu. Oso ongi.
Jork. Oso gertu gaude. Entzuten dena. Oso gertu gaude, lakartaino. Hobeto, zere ingo zuaitzen nosko bilduma txiki bat egitea baino. Eta zukaditu dezazun. Noiz jarri zuten gortina, ilun bat izarretan. Sinesten hasi ginen ian gure amets gaiztoenetan. Bai? Ados? Eta behitu, badago beste tresna bat oso bereziane. Hemen badago tresna bat lixatzeko balio duena. Egurra moztutakoan behitu, hemen izkinan honek ere baditu inetxo batzuk. Eta arantzatxoak bezala, eta kontuz ibili bat da, zen bezala mine egiten da egurra. Selecta. Ele langilean ez beti lan eta lan, lorez loreari naiz hemen horretan. Etxea eraiki, ez dia sortu, eta arrotzen gandik gure azaindu. Erle mandoa, arra arroa, bete mesedez, janari zaoa, banoa egun pasaligatzera demasa, udan kaixo bonbon, neguan hor konpon. Erregerik gabeko erregina, arrautzak errutea, nire zeregina. Erlea bizirik, bizia erletik, zer litzateke mundu hau, guk gaberik. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure eskutako mundu bizia. Bueno, a ber inor. Beno, orduan gaur gingo deu gazta. Hola. Eta gazta, hemen inguruko gazta iketa esne gordinakin. Bai, bakizu zer den esne gordina? Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aurkazeta eldu, mundu berri bat elburu. Euskaraz bizi nahi, eta euskaraz kantatu nahi duzu. Irriek dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Itzela dago ederra dago benetan. Ikaragarria. Bikaina! Bikaina! Daba bikaina. Aurpegia, laureun muskulu denean. Malkoak isuriz, begia garbituz. Immunoglobulina estuan,
eta infekzioak ez haua. Vibrazioak, askatu bizkarreko tentsioak, diafragma dantzan, poza digestioan, amadia aire litro biriketan, eta nasa, firinfara, serotonina, dopamina, adrenalina, tristura sendatzeko aspirina, zientziak dio hori, egin irri!